Etxebizitzaren prezioan badira hainbat faktorek eragina daukatenak, materialak, langileen soldatak, sustatzaileen mozkinak eta abar, baina bada faktore bat nagusia eta da lurzoruaren prezioa. Lurzoruaren prezioa gutxi gorabehera etxebizitza bat erostera goazenean erdia suposatzen du. Beraz, oso garrantzitsua da lurzoruaren inguruan eragina duten faktoreak ere ikutzea, benetan etxebizitzaren prezioa merketu nahi bada edo kontrolatu nahi bada. EH Bildutik legealdi honetan ere ekarri ditugu hainbat proposamen etxebizitzaren alorrean, sailkatu daitezkenak bi multzotan, batzuk izan dira eskaintza handitzekoak, batez ere alokairuarenak, eta beste batzuk merketzekoak, eta batez ere alokairua. Eta gaur hona ekarri dugun lege proposamena, garatu gabeko zoruak aurreko egoera urbanistikora itzultzeko, kokatzen da bien artean, baina batez ere merketzeko helburu horretan, zergatik espekulazioaren kontra joan nahi duelako. Espekulazioa gehiago kontrolatzeko mekanismo bat ekartzen dugula gaur legebiltzar honek tramitera onartzeko lege proposamen baten bidez. Hau da, legealdi honetan ekartzen dugun laugarren lege proposamena etxebizitzaren alorrean, eta uste dugu oso gai garrantzitsua dela, espekulazioarena. Lurzoru legeak, EAEkoak, 2006an, ezarri zituen 6 helburu nagusi, eta 6 helburu horietatik bigarrena zen hirigintza espekulazioa gelditzea. Eta hirigintza espekulazioa zer den aipatu daiteke, baino kontu nagusia da epeak artifizialki atzeratzea. Hirigintza plan bat egiten denean, diseinatzen da nolakoak izango diren etxebizitzak, non joango diren ekipamenduak, baino baita ere epe batzuk zehazten dira. Eta epe horiek betetzea plangintzaren parte dira. Eta lurzoruaren legeak zer egin zuen, eskaini zuen tresna ideologiko bat esanez. Hirigintza epeak betetzea interes orokorrekoa da. Eta beraz, sustatzaile pribatu batzuk ez dutenean urbanizatu behar dutenean, ez dutenean eraiki behar dutenean, ari dira nolabait espekulatzen. Ari dira atzeratzen dena, uste dutelako etxebizitzaren prezioak handituko direla, eta beraz dira nolabait artifizialki igotzen etxebizitzaren prezioa. Hori ez da epeak hausten diren kasu guztietan ez da hori gertatzen, batzuetan desadostasunak egon daitezke jabe pribatuen artean, edo finantzazio arazoak, egon daitezke baita ere tramiteekin arazoren bat, baina kasu askotan nahita egiten da lurzoruaren prezioa igotzeko eta azkenean etxebizitzaren prezioa igotzeko, eta gure ustez lurzoru legeak eskaintzen dituen tresnak ondo badaude ere ez dira nahikoak. Ze tresna eskaintzen zituen interes orokorrekoa zen hirigintza epe horiek bete arazteko? Batez ere bi. Esaten zuen lurzoruaren legeak, halako kasuetan, espekulazioa dagoenean eta hirigintza epeak betetzen ez direnean, administrazio publikoa ailegatu daitekela ordezkatzera sustatzaile pribatuak, garapen bat lideratzeko, ezta? Hori zen tresna bat. Eta bigarrena zen, nola interes orokorrekoa den epeak betetzea, epeak betetzen ez betetzea da nahikoa arrazoi desjabetu ahal izateko. Beraz, desjabetzeak ere ezarri zituen bigarren tresna bezala. Gure ustez, pasadiren 17 urte hauetan, nahiko ondo frogatu da bi tresna horiek ez direla nahikoa. Lehenengoa, administrazio publikoak eramatea, sustapen pribatu baten lidergoa, modu publikoan, espekulazioa egon delako oso gutxitan erabili da. Egia da askotan pasatzen direla sustapenak, sustapen pribatutik, sustapen publikora, baina atzetik espekulazioa egon denean eta atzetik nahita jabe pribatuek atzeratu dituztenean epeak, oso zaila da udal batentzat hartzea lidergoa jabe pribatuak kontra egonda. Ze oso normala da epaitegietan bukatzea. Eta bigarren tresnari dagokionez, desjabetzeari dagokionez, EAen, noizean behin egiten da desjabetze puntualaren bat, lursail bat, eraikin bat, baina hemen hitz egiten ari gara sektore urbanizagarri handiez, eremu ez. Eta hori nik dakidala ez da inoiz aplikatu.
Ze azkenean udal batek behar du sekulako giharre ekonomikoa desjabetze, alako tamainako desjabetze bat aurrera eramateko, eta gainera behar du aparataje juridiko potente bat atzetik, ze sustatzaile pribatuek ere epaitegietara jo dezakete. Eta horren aurrean, udalek zer egiten dute, geldirik egon. Ze lurzoruaren legeak eskaintzen dituen tresnak, ez dira, praktikara eramateko modukoak gure ustez. Legeak noski, beste tresna bat, hirugarren tresna bat jartzen zuen mahai gainean, betidanik existitu dena, eta da hirigintza aldatzea. Hirigintza aldatu daiteke. Esan bada, behin hau urbanizagarria da, hemendik hasiko da herri hau, handiko 20 urtetara esan daiteke hori oker zegoen eta aldatuko dugu. Baina aldaketa horiek ere, desklasifikazioak, alegia pasatzea urbanizagarritik urbaniza ezinera, denbora asko ekartzea edo eramateaz gain, askotan ere epaitegietan bukatzen dute, zergatik, eta hor dago arazoaren muinetako bat. Jabe pribatuek uste dutelako, irabazia dutela eskubidea nahi dutenean urbanizatzeko eta eraikitzeko. Eta beraz, daukatela eskubidea, artifizialki luzatzeko hirigintza epeak. Baina lehen esan dut, hori legearen kontrakoa da. Legeak esaten duelako hirigintza epeak betetzea interes orokorrekoa dela. Eta beraz, kasu horietan desklasifikazioen aurrean ere, alegia hirigintza aldatzen denean ere, epaitegietara jotzen dute sustatzaile pribatuek. Eta udalek ere, beldurra diote kasu horiei. Ze sustatzaile pribatuek desklasifikazioen aurrean ere, ardura patrimonialak eskatzen dizkie udalei. Eta beraz, ikusten denez, legeak eskaintzen ditu tresna batzuk, baina gure ustez ez dira nahiko. Eta gaur, ona ekartzen dugu beste mekanismo bat. Automatikoki desklasifikazio horiek planteatzeko. 2019an lurralde antolatzeko gidalerroek ere esan zuten lurzoruaren espekulazioak hipotekatzen duela gizartearen garapena, horrela esaten zuen. Eta horren aurrean ere, aipatzen zuen arau lotesleetan, zer egin behar den horren aurrean. Eta esaten zuen, herri bat hasi behar denean, hiri bat hasi behar denean, lurzoru berriak kolonizatzea baino aurretik lehenetsi behar da hirian bertan, herrian bertan, birdensifikazioak eta trinkotzeak planteatzea. Eta gaur ona ekartzen dugun lege proposamena ere, bide horretik doa. Beraz, arrazoi medioambiental hauek ere badaude, eta batez ere, arrazoi ekonomiko eta juridikoak udalei, esan bezala, seguridade ekonomiko eta juridikoa handiagoa ematekoak. Zenbat kasu daude EAen, pixkat komentatzen ari garen espekulazio horri dagokionez. Zenbat zoru urbanizagarri daude aspalditik klasifikatuta horrela eta oraindik lanak hasi ez direnak. Pilo bat. Ekarri ditut 3 adibidetxo, bat herrialde bakoitzekoa. Adibidez, Bizkaian, Leioako adibide bat ekarri dut, UBDN sektorean, 200 bat etxebizitza egin daitezke, hau 1989an urbanizagarri jarri zen, beraz pasa dira ja 24 urte, eta oraindik ez dira hasi urbanizazio lanak. Arazo legalak daude, jabe pribatuek ez dituztelako erreserba publiko minimoak jarri, baina hori alde batera utzita, uste dugu 24 urte nahikoak direla erakusteko hori etzara ideia ona izan, eta lurzoru legeak eskaintzen dituen tresnak ez direla nahikoak. Gipuzkoan, aipatu daiteke Donostiako auditzakular sektore erraldoia, ekialdean dagoena, altza ondoan, bertan 3000 etxe bizitza egin daitezke, eta urbanizagarri dago ez plan orokor honetan, baizik eta aurrekoan, 85. urtetik urbanizagarri izendatu zen. Pasa dira 28 urte. 28 urte eta oraindik ez dira hasi urbanizazio lanak. Gainera, hemen, urbanizazio lanak oso garestiak dira, amiantoa topatu dute azken urteetan, etxe bizitza batzuk badaude, antolakuntzaz kanpo izendatuak, eta beraz hor badaude 30 bat familia ezin dutenak haien etxe bizitzak eraberritu, hain zuzen ere antolakuntzaz kanpo daudelako urbanizagarri izendatu zelako duela 28 urte, beraz hor afektatuak daude, eta uste dugu, kasu honetan ere, desklasifikazio bat planteatu beharko litzatekela, uste dugu 28 urte nahikoak direla esateko
porrot egin zuela hor aurreikuspen urbanistikoak. Eta Araban aipatu daiteke Gasteiz. Gasteizen, Salburuan, badago 14. sektorea, Olaran, bertan ere 3.200 etxebizitza egiteko sektore bat urbanizagarri izendatu zen 2000. urtean, 2000. urteko plan orokorrean, 23 urte pasa dira, eta oraindik ez dira sartu makinak urbanizazio lanak egiteko. Eta udalak antza, kasu horretan, aurreko legealdian gutxienez ez zeukan asmorik desklasifikatzeko, baina desklasifikatzeko asmoa izan duenean ere, arazoak izan ditu. Adibidez, aipatu daiteke, San Prudentzio hegoaldea sektorea, hemen hegoaldean kokatuta dagoen sektore honetan 300 etxebizitza libre egin daitezke, eta, udalak hau urbanizagarri izendatu eta 22 urtetara zabaldu zuen urbaniza ezinera desklasifikatuko zuela, eta zer egin zuten sustatzaile pribatuek, ondea makinak sartu zituzten terrenoan. Eta udaltzaingoa joan behar izan zen, ondea makina horiek kentzera, zeren ez zeukaten lizentziarik hori egiteko. Eta horreko ondo erakusten du, sustatzaile pribatuen jarduna, eta lege honen funtsa. Uste dutela, betirako irabazia dutela, eskubidea, nahi dutenean urbanizatzeko eta nahi dutenean eraikitzeko. Eta uste dugu, lurzoruaren legeak dauzkan tresnak ez direla nahikoak, eta uste dut adibide hauen bidez erakusten ari naizela. Beraz, zer proposatzen dugu EH Bildutik lege proposamen honetan? Hainbat urtez urbanizazio lanak hasi ez diren sektore urbanizagarri hoiek aurreko egoerara itzultzea, automatikoki. Hortik aurrera, berriz ere, norbaitek erabakitzen badu, herriak erabakitzen badu, interesgarria dela hor urbanizatzea, ez litzateke zer gertatuko. Prozesua berriz ere hasiko litzateke. Baina uste dugu, udalek behar dutela tresna berri bat, seguridade ekonomiko eta juridiko guztiarekin, desklasifikazio hauek automatikoki planteatu daitezen. Ze epez hitz egiten ari gara? Hor, esarri behar da epe bat, eta gure ustez, plan orokor batek zehaztu behar du, berak egiten dituen aurreikuspenak, bere epealdian garatuak izan daitezen. Normalean, plan orokor bat egiten da 8 urtetarako, eta 8 urte horietan banatzen dira 2-4 urtekotan. Eta normalean esaten da, auzo hauek egingo dira lehen 4 urtekoan, beste hauek 2. 4 urtekoan. Karo, bi epe horietan ez badira urbanizazio lanak sektore urbanizagarri batean, uste dugu nahiko arrazoi dagoela atzera joateko. Hala ere margen bat eman diegu gure lege proposamenean, eta beraz 8 urte jarri ordez jarri ditugu 12. Uste dugu 12 urtez urbanizazio lanak hasi ez diren sektore urbanizagarriak automatikoki itzuli behar direla aurreko egoerara, eta hori da proposatzen duguna. Ez dugu proposatzen modu indiskriminatu batean. Alegia, herri txikietan salbuespen bat egiten dugu, eta esaten dugu, hau aplikatu behar dela bakarrik 20.000 biztanletik gorako herri eta hirietan. Zergatik? Uste dugulako etxebizitzaren merkatua zurrunagoa dela herri txikietan. Lurraldea antolatzeko gidalerroek berek esaten dute, 97. urtetik, eta, ez gaude horren kontra, ideia horren kontra, herri txikietan merkatua zurrunagoa dela, errezagoa dela promozio batek kale egitea, eta beraz, uste dugu, hiri handiagoetan egiten diren aurreikuspen urbanistikoak zehatzagoak izan daitezkela, eta beraz, hor aplikatu daitekela halako desklasifikazio automatikorako mekanismo bat. Beraz, gure legea garantista da epeetan, uste dugu, proportzionala dela baitare aplikatzeko eremuei dagokienez, esatea ez garela sartzen ez da ere zoru urbanoan egiten diren eraberritze prozesuetan konplexutasun asko agertzen dira, eta beraz hor zailagoa izan daiteke aurre ikustea ze epeekin jokatuko den, baina zoru urbanizagarria ezberdina da, dira handipen berriak, eta beraz uste dugu hor zehatzagoa izan daitekela aurre ikuspena, eta batez ere 20.000 biztanletik gorako herrietan. Gero badago beste zoru bat, urbanizagarri ez sektorizatua deitzen dena, hori klasifikatzen da plan orokorretan aurre ikuspen luzeago batekin, ikuspegi luzeago batekin, erreserba moduan izendatzen dira, gutxiagotan erabiltzen da, adibide bezala aipatu daiteke Zarauzko
Aztierreka eremua, 2008an izendatu zen urbanizagarri ez sektorizatua, eta 15 urte pasa dira eta oraindik ez da sektorizatu. Guk kasu horietan, planteatu dugu lege proposamenean, plan orokorraren epealdian, 8 urte horietan, sektorizatu behar direla, eta ondoren pasako ziren aurreko urbanizagarri sektorizatuen kasu normalera aplikatzera. Beraz, beste 12 urte izango zituzten. Guztira, 20 urte. Eta pasatzen badira, uste dugu, zoru urbanizagarri sektorizatu gabeko hoiek ere, desklasifikatu beharko liratekela, aurreko egoera urbanistikora itzuliz. Beraz, ikusten dezuenez, uste dugu lurzoruaren legea nahikoa ez dela, nahiko argi ikusten dela 5 adibide hauekin, eta nahiko deigarria iruditu zaigu Jaurlaritzaren irizpena negatiboa dela. Ez dakigu irizpena idatzi duenak irakurri duen gure lege proposamena, zeren guk esaten dugula bakarrik dagoela desjabetzearen mekanismoa. Oraintxe bertan aipatu ditut beste zenbait kontu, administrazio publikoak ere eraman ditzakela, ordezkatu ditzakela sustatzaile pribatuak, esan dut baitaren oski irigintza aldatu daitekela, baina nik uste eta adibide hauek ere, eta askoz gehiago daude, nahiko argi usten dutela ez direla tresna nahikoak udalentzat halako espekulazio kasuen aurrean. Esatea baitare, garantistak izan garela aplikazioan, sedapen iragankorrean jarri dugu hau ez litzatekela aplikatuko erretroaktibidadez, baizik eta hemendik aurrera egingo liratekeen irigintza planetan. Beraz, uste dugu, esan bezala nahiko proportzionatua dela eta nahiko garantista. Eta Jaurlaritzak esan duen gauza bakarra bere irizpen negatiboan da, ez dela beharrezkoa. Alegia, ez da ezer esaten teknikoki gaizki dagoenik, edo akatzen bat egin dugula, esaten da ez dela beharrezkoa. Eta lurzoru legean dauden tresnak nahikoak direla. Gure ustez, nahiko evidentea da ez dela nahikoa, paseo bat ematea besterik ez dago gure herri hirietatik ikusteko zenbat zoru dauden urbanizagarri izendatuta aspalditik, eta beraz, benetan uste dugu Jaurlaritza usten ari den aukera bakarra dala epaitegietara jotzea, edo epaitegietan erabakitzea ea arrazoia daukan administrazio publikoak udalak kasu honetan, edo sustatzaile pribatuek, txanpon bat botatzea eta ikustea ea nork daukan arrazoia uste dugu ez dela egokia, eta gure ustez beste tresna berri bat behar da, esan bezala espekulazioaren kontra aritzeko, irigintza zentzudunago baten alde aritzeko, eta horregatik eskatzen dugu legebiltzar honen aldeko botoa tramitera onartzeko lege proposamen hau.